hasiko gara, mi esker etortzeagatik, mi esker ere bai jabetxe feministako eskolari, hitzaldia antolatzeagatik. Jakin hitzaldia maiatzaren 17ko esparruaren baitan kokatzen dela. Dakizuen bezala maiatzaren 17a LGTBIQ+ fobiaren aurkako eguna da, egunero bezala, gaur ere bai. Eta, bueno, hitzaldia aniztasuna versus araudia, nondik eta nola landu pedagogia feminista ikasgeletatik du izenburua, ezta? Ez da kasualitatea gela hau bete izana, irakasleok pedagogia feministak eraman ditugu eskoletara, ikastetxetara, baina askotan ez dakigu zelan egin, baliabidea behar ditugu, denbora prestatzeko ere bai, eta holako espazioak eta gure artean konpartitzeko ere bai, orduan, eskerrik asko eta uste dut, disfrutatuko dugula. Hitzaldia grabatuko da, baina gero egongo da tarte bat eztabaidatzeko eta bakoitzak nahi duena galdetzeko, orduan hori ez da grabatuko, bale? Orduan gero, eztabaida momentu hori irekitzen denean, nik animatzen zaituztet galdetzera eta buruan daukazuten guzti hori esatera, eta gurekin konpartitzera. Eskerrik asko zein hezkuntzako interpreteari, berari esker, mundu guztiak jarraitu ahal izango du hitzaldia eta, eskertzekoa da. Eta gero, eileraren aurkezpenarekin hasi aurretik, gogoratu nahi dizuet, hurrengo astean, maiatzaren 27an eskolaren itxiera izango dela, eta hori dela eta kontzertu bat egongo dela, Hegoalde Gizartetxean, Rocío Saezek emango duela kontzertua. Eta oraindik badaudela sarrera batzuk orduan, animatzen zaituzte joatera eta kontzertuaz gozatzera. Eta ailera, zer da ailera? Ailera da eraldaketa feminista eta LGTBIQ+ prozesuak diseinatu, garatu eta ahalbidetzen dituen kooperatiba bat. Gizarte justuago, berdinzaleago eta feminista baten eraikuntzan eragitea da beraien helburua. Eta horretarako, herri prozesu eraldatzaileak egiten dituzte, pedagogia feministatik, noski, LGTBIQ+ diagnostikoak eta ekintza planak egiten dituzte, gizonekin lanketak eta parte hartze prozesuak. Gaur hemen ditugu Ini Etxezarreta eta Katalin Miner, uste dut ez dutela aurkezpenik behar, baina hala ere aurkeztuko ditut. Katalin Miner, hor dakazute pantailan, kazetaritzan lizentziatua da, gizon eta emakume berdintasunerako masterra dauka, udalerrien eraldaketa feministen aditua da, LGTBIQ+ politiketan aditua da, formakuntza feminista eta emakumeen alduntzean aditua da, eta kultura eta literatura ikuspegi feministatik lantzen du. Elaberriak ditu eta gomendatzen dizuet irakurtzea, oso divertigarriak dira. Eta gero, hemen nire ondoan, Ini Etxezarreta dago, Ini gizarte hezkuntzan graduatua da, maskulinitate eta gizonekin lanketetan aditua da, pedagogia feministetan formatzailea, LGTBIQ+ formakuntzetan aditua, eta LGTBIQ+ ikuspegitik herri prozesu eta eraldaketetan aritua da. Eta orain besterik gabe, hitza zuena da. Eixo, artxaleon, nik ere ikustetik ikusten, baina egin dirate argazki txiki bat ide bat egiteko, orduan, lehenik eta behin barkamenak eskatzea online sartzeagatik, ez zen gure intentzioa, baina batzutan nola kruzatzen dira gauzak, eta espero eta ondo jarraitu bale izatea. Ondo entzuten da? Bai? Bale, ondo ja jarraituko da. Eskerrik asko proposamen honengatik, aspaldi lotu genuen, eta egia da argiratuko dana gaur ere pixka bat Ini eta Bioke planteatuko dugunarekin, denbora gutxian asko aldatzen dira gauzak, zorionez esango nuke kasu batzutan, eta guk ere pedagogia feministen bueltan damakigun rekorridoa pixka bat kokatzen saiatuko gera, baina ikusiko ez dute eraldaketa etengabeko baten dagon pentsamendu bat dala, oso praktikari lotuta. Beraz, saiatuko gera, teoria banimadare kokapen orokor bat lurreratzen bastante, eta gero oso gustura entzungo ditugu, iraka askuntzati banimazatozte asko, zein dian eguneroko realitateak. Azkenean, badirudi bestela, oso errexea dela markoak eta teoriak jartzea, baina gero badakigu egunerokoa dela, importaduna, ez? Orduan, gaur saiatuko gara pixka nondik egiten dugun lan azaltzen, gure rekorridoa zein dan, eta aurrera begirako erronkak ere bai, uzten pixka bat zean. Baita ere, bukaeran gako batzuk utzi nahi ditugu,
azkenean praktikan gauden momentu horietan jasotzen jungeranak eta ber konpartituak diran edo beste karpenik daukazuen ere denon artean osatzeko. Zengo sartu zuzenean kokaperarekin, ez da? Vale, igual lehenengo, eskerrik asko nire partetik ere bai. Ingo deguna da, igual, kokapen txiki bat egin lehenengo pedagogia feministen inguruan, batez ere erabiltzen delako oraindik ere hezkidetza terminoa, guk ez dugu lertzen pedagogia feministak eta hezkidetza versus batean kokatzen direnik bere horretan, ez da bat modernoagoa denik, baina bai uste dugu pedagogia feministek hitzak berak ematen diola beste marko bat, beste globaltasun bat eta horren beste zeharlerrotasun bat guk egiten dugun jardune eta praktikari, ez? Hau aipatzen dugu batez ere hezkidetza aipatzerakoan kontuan eukitzeko zeintzuk diren momentu bakoitzean eta kontestu bakoitzean hitzek duten konotazioa eta esanahi situatua, ez? Eta berriz diogu, ez dugu versus bat egin nahi, ulertzen degulako hezkidetza terminoak berak momentu baten izan zuela kriston eragina eta oso balidoa zela, zen igual hemendik 5 urtera esango dugu pedagogia feministak ja que antiguas, ez? Baina, ordun horrekiko aitortzarekin ere bai, bale? Hau importantea da matizatzea, ez juteko gu hemen superatuak izango bagina bezala eta berritzaileagoak edo inoren lana balio gabetu gabe. Kontua da, karo, gu hasi ginenean, Katjaline lehenago hasi zen ere eskoletan esku hartzeak egiten ikuspegi feministatik edo behintzat indarkeria matxistaren prebentziorako esku hartzetik lanketak egiten, eta hau importantea da, indarkeriaren kudeaketarekiko erantzukizuna eta feminismoa bera ez direlako berdinak, bat kokatzen da bestearen barrua, baina feminismoa hori baina askotze gehiago da, gero kokatuko dugu zein den horrekin egiten dugun irakurketa, baina bai ulertzen genuen hezkidetza bera, ulertzen zen hezkidetza bera, eta aldarrikapena hezkidetza implantatzearena zen externalizatu behar zen elementu bat, edo garrantzitsuagoa zena externalizazioa bertatik implantatzea baino ez, bazeudelako profesionalagoak ziren batzuk, irakasleak baino profesionalagoak ziren ero geran batzuk, praktika hori hobeto egingo genuenak, ez? Uste hori existitzen zen eta horren bestez aldarria zen externalizatu egin behar dezela denbora guztian ideia feministak nola aplikatzen ziren eskolan bertan, ez? Eta ordun, zentroa bera edo hezkuntzaren prozesua feministatzea gelditzen zen kanpo agenteen esku. Claro, kanpo agente hoien esku profesionaltasuna, igual izan daiteke oso handia, ez dut kontrakoa esango, te imaginas, baina horrek eskatuko luke horrela planteatuko bagenitu beti eta etengabean behar ditugun baliabideak izan marko liratezkela infinituak ezakit, baina oso handiak, ez? Imaginatu, zentro guztietarako etengabeko externalizazio eta profesionalizazioa. Horrek dakar baliabide ekonomikoak oso handiak izatea, ez? Eta alde batetik esaten genuen, ez da pasako, ez da pasatzen ari. Eta horren bestez, beste estrategia batzutara junbar gera, baina norrez gain, desbinkulatzen zuelako irakaslearen sujetua, irakaslearen gorputza, agente feminista izatetik, ez? Eta desbinkulatzen zen gainera gorputza eta ideia, ez? Pentsatuz, ideologia feminista bakarrik egiten dela hitzaren bitartez eta buruaren bitartez eta ez gorputzaren bitartez, ez? Eta horren bestez, etzekala zentroak ez irakasleak agentziarik esku hartzeko feminismotik. Eta kanpo agentek bakarrik ideiaren bitartez egingo zutela esku hartze feminista hori. Eta ikusten genuen hori oso balidoa zela, momentu baten horren aldarria egitea zen gutxiago egiten zen leno edo etzen egiten edo beste behar batzuk ez zeuden, baina transbertsalizatzearen zeharkako egitearen aldarrikapen horretan ulertu genuen eta hau da guk aipatzen dugun behintzat titular nagusietako bat, eta orain Katjalinek garatuko du hori, da gorputz guztiak eta horren bestez irakasle guztiak genero hezitzaileak zerate bere horretan. Eta zuek ez zerate desbinkulatzen zuen gorputzaren esanaitik eta zuen gorputzak iradokitzen duen ideologia feminista edo ez horren feministatik.
Justo gaude soituta begiradekin beti ematea bati besteara hitza, orduan horregatik esplizitatzen dut orain Katxalinek garatuko du eta webkanaren bitartez hitza pasa. Bai, Iñiko oso ondo kokatu duen bezala, ezkidetza, oso kostiente gera, estatua hartzen bane badago gaina referente bezala, baina EAen batez ere, baina baita Nafarroan ere, ibilbide bat egin dara beste leku askotan ez dana egin, asko jota Katalunian, eta oraindik estatuko beste leku batzutara goazenean, ez dute ezkidetzan hemen egin diren pausuen, eta gitu saitu ere egiten, ez? Beraz, guk oso ondo dakigu rekorrido guzti hori zein da, eta artean egon gara lako ere bai, ikusi dugu rekorrido hori ere externalizazioetik arago, ezkidetza planen garapena, ezkidetza arduradunen sorrerak, eta ekarri ditula, baina bai beti bazego sentsazio bat, ezkidetza bazala beste ikasgai bat bezala, ez? Zerbait tokatzen dana, tutoretzan asko jota, baldin eta zentroak barneratu duen, edo bestela kanpoko etortzen dira noiek esango dute, askotan irakasleak enteratu ere zer landu dugun, adibidez, kanpotik goazenean lanketa egitera, eta hor ja, nolabait egin ditugu feministagoak gure ikasleak. Denbora askotan funtzionatu, ze asko zegoen egiteko, eta oraindik funtzionatzen du leku askotan, ez? Baina, bai daudelako puntu komun batzuk, ez, ezkidetzari lotuta, badala indarkeriaren prebentzioa, dala materialen berrikusketan, patioen berrikusketak, hizkuntzaren erabilera sexista, eta dira superbeharrezkoak, eta hori guztia egin ez balitz, esan nahet, segurazki oraindik ez ginak egongo pixka bat beste roska bat ematen. Zergaitik. Ikusten genuen momentu batzutan, batetik eragiteko esparrua ezkidetzarena ez, hezkuntza formalera mugatzen zen, hezkuntza formalean ikaslei, praktikamente. Gero goten zen ez, beti irakasleentzako formakuntzaren bat, eta gurasoentzako, eta gurasoak badakigu DBH-tik aurrera desagertzen dirala, ez? Etortzen diranak holako formakuntzetara izaten dira gutxien behar dutenak. Hezkuntza komunitatearen kontzeptu hori igual papel gainean bai, baina gero realitatean ezkidetza programak dirala 3 saio, DBH bit, hau egiten, ez? Ez dugu ukartzen beharrezkoa danik, bale? Esan eta hau denbora guztien errepikatuko dugu, uste dugu eskuartze zuzenak, eta eskolatik kanpo egitea, oraindik eraginkorra eta garrantzitsua dela. Bale. Baina pedagogia feministetan eta jainik aurreratu bezala, ikuste genuen desvinkulazioa handia, batzutan aitortza falta ere bai, eta batzutan implikazio falta ere bai, irakaslegoaren parte batetik, eta deskonpentsazio oso handia, implikazioa zeukatenekiko. Hau da, ezkidetza arduradunak beraien hartzen gauza pila bat eta oso bakarrik eramaten hori guztia, edo kasi norberaren militantzia edo ez dakit balioen baitan, irakasle feminista bazan, bermatuko zuen bere lanketa izatea, baina nuzten zan pixka bat individuaren edo asko jota ezkidetza arduradunen esku hori guztia, ez? Beste guztia pasatuko ez balitz bezala, zuzenean, Iñik esan duen bezala, edozen ikasgelatan, ja egiten ari gara transmisio bat genero eraikuntza eta genero balio edo sexu genero sistemarena. Orduan, egia da egiratik, ja urte batzuk direla, paradigma aldaketa bat ikusten ari ginela, ez naiz gehiegi luzatuko, baina, bai ikusten dugu aldaketa handi bat datorrela 2018-19ko pixka bat greba feministen eta momentu horretan, non feminismoaren sozializazioa aldatzen den, zorionez, eta egiten den zabalagoa eta atxikimendu handiagoa daukan. Ikusten dugu irakasleen artean ere aldatzen dara pertzepzioa, ez? Baudela irakasle asko, akaso bere burua zutena feministatzat eukiko, edo bai baina igual beraien jardunari lotuta ezain beste, eta horra dago alduntze kolektibo bat orokorrean gizartearena eta kontzientzia pixka daukagunena, eta hori ere ikasgeletara transmititzen dela nolabait, ez? Hor, ez dakit, guk ere hor bun bat eukitzen dugu lanean ere asko, kontzientzia gotzen da, eta ikusi ikasleekin asko errezagoa da lantzea, ez? Eta ikusten dugu alduntze prozesu potenteak ikasleen artean ere bai, batez ere neska bezala definitutakoetan edo disidentzietan, eta hor oraindik gero sartuko gero hartan ez dugu ikusten erresistentzien kontu hori, ez? Baina oso denbora gutxian, da gero sartuko gara zer pasatzen da orain gauden egoera honetan ere bai pixka bat eskuak burura ematen hasten geranak irakasle asko, heldu asko, esaten nola datoz,
zenbat resistentzia, antifeminismoa, eta bar, pentsatzetela asko horregatik ere zaudetela gaur hemen. Orduan, helduko diogu horri, eta gaina batitzatzen saiatuko gara eta entzun nahi zaituztegu, baina hori guztia gertatzen doan enean, momentuan ere, guk identifikatzen duguna argi eta garbi da, integrala izan behar duen proposamen bat dala, zentro guztiak hartu behar duela parte, eta batez ere ez dela gertatuko edukien transmisio hutsetik. Baizik eta gorputza jartzetik, gorputzaren ardura hartzetik, irakasle eta por lo tanto ezitzaile bezala, ulertzetik ez gerala, irakasle bezala ez gerala bakarrik materia bat transmititzen dugun pertsonak, ez bakarrik ematen mate natur edo euskera, beste gauza asko ematen ditut, eta hortik hasi behar ginela pentsatzen, kasu honetan itzen dugu eieratik, gure jarduna eskoletara gindoazenean, hor ikuste genula klabe. Bai, eta batez ere, irakurtzen genuelako zeintzuk diren, edo nola egin inpakturako sarbideak ziren hoiek, ez? Eta irakurri nola xurgatzen zuten eta nola adaptatzen ziren sujetuak, kasu honetan ikasleak, gizon izateari edo emakume izateari, ez? Eta karo, oraintxe bertan, ni izango banintz zuen ikasle bat, nik oraintxe bertan, pixka bat jakingo nuke nolakoa izan barko luken nire gorputza jartzeko edo nire emakume izateko modua edo nire gizon izateko modua zuek oraintxe bertan daukazuen posizio eta gorputza jartzeko moduaren arabera, zuen estetiken arabera, zuen adierazpenaren arabera, ez? Eta horrek egiten zuela gorputz batzuk nola disiplinatzen ziren alde batera edo bestera. Eta disiplinatzeak batzutan igual fuertea ematen du pedagogien ikuspegitik zen disiplina ulertzen daia kontrako moduan, baina gorputzak bere horretan produzitu egiten dira, disiplinatu egiten dira, ez? Ideologia ezberdinen bitartez, eta igual batzutan nahi dugu gorputz batzuk disiplinatuak izan beste gauza batera. Disiplinatua fuertegi baldin bada, moldatu, berreraiki, no seke. Ez? Beste modu batera. Orduan, klaro, segun desbinkulatzea handi bat, guk esatetik, ezak izen bat emakume dituzte Euskal Herrian aurten oso ondo inpaktua du eta importantea da kontzientzia hori, baina gizon eta emakumeak nola izan, ari zen transmititzen eskola bera. Osea, genero binarismoaren egitura eta struktura bera zuen zentroak dira, eta ez zuen zentroak zuen gorputzak, ez? Zuek ari zineletela erakusten nola izan gizon eta emakumeak, nola izan ze gizon mota eta ze emakume bota, baina batez ere nola izan gizon eta emakumeak eta ez bestelakotasunik ere bai, ez? Eta horrengatik uste dugu importantea dela hau, baina estrategia moduan ere bai, ez? Estrategia moduan zen inpaktuaren edo eragiteko kanalen inguruan ari ginelean, esaten genuen, nola permeatzen da gorputz bat, ez? Nola jasotzen du pertsona batek zerbait izan nahi izatea edo zerbait izan nahi ez izatea. Batez ere, binkuloen bitartez ere bai. Eta externalizatze horrek eragiten zuen binkulorik ez ezartzea, ez? Sartzen ginen kanpotik, ez ginduzen nahikoa ezagutzen, logikoa da, adinagatik, edo denoi parten zaigun berdina, limiteak probatzen jutea ezagutzen ez degunarekiko, eta binkulorik ez dagoen enean, zailagoa zen permeabilitate bat garatzea, ez? Eta horren bestez, binkuloek zeukatela permeabilitaterako gaitasuna handiago bat, eta ardun, binkuloiek ezartzerakoan, binkulatzeko gorputz horien genero esan nahiak transmititzen zuela, ez? Eraikuntza hori. Eta honek orain ematen du ingenula kiston como recorrido hola pomposoa egiteko hausnarketa hau de gorputzaren esan nahia eta burua eta gorputza ez daude desbinkulatu eta no seke, baina zen gehiago por estrategia. Osea, ari gara sartzen ikastetxe batzuetara oso ordu gutxi, erreakzionarismoa gero eta presenteago dago, eta identifikatzen ari gera generazio bat formatuagoa antiismoan, izan edo zein antiismo, baina formatuagoa, ez? Igual pandemia horretik sartzen ginenean debatea zelako kasia lilatoian gizonek zergatik ez zuten parte hartu, no? Pero así como más modu baldarreagoan edo zen debatea, ez? Orain kasi ateratzen izkizute zeintzuk diren euneko faltsu, baina eunekoak
denuntzia faltsuena, ez? Eta badakite translegearen sexu registrala nola trampatu, eta badakite kasi, Dani Albesen kasu guztia goitik bera, ez? Como formatuago, argumentario matxistagoan, ez? Aldi berean hemen atenditu behar dugu eta erreparatu behar diogu eta auki behar dugu argi izan behar kapazak irakasle bezala ere dimentsionatzeko erreakzionarismoaren logika. Zen, konstiente gera erreakzionarismo eta antefeminismo bat pasatzen ari dela, baina indar gehiegi igual jartzen ari gera horren kudeaketan eta konstiente izan behar gera badatorrela inoizko generazio formatuena ere bai. Feminismoan, agentzia gehien eta autodefentsarako gaitasun gehien daukan generazio bat badatorrela, eta disidentzia, sexu genero disidentzia, geroz eta handiagoa dela bere horretan ikastetxetan ere bai, ez? Orduan, pedagogia feministak pentsatzen ditugunean, eta hau ja igual da bukaerako ondorio bat, baina narratibak ona eraman hauen ez, pues, romantikoago gelditzen da orain ondorio hau, pedagogia feministak pentsatzen ditugunean, ezin dugu pentsatu bakarrek indarkeriarekiko kudeaketa bat egiteko pedagogiak direla. Baizik eta bestelakotasunen puzte, alduntze, baina plazer eta bizigarritasunerako pedagogiak ere direla, ez? Zen bestela, irudikatzen ditugu bakarrik indarkeriaren kudeaketarako metodologiak bezala. Eta ez dugu planteatzen zein beste metodologia aplikatu eta metodologia izaitezke espazio, materia eta eduki, ez kontzientziatzeko indarkeria matxistaen aurrean, baizik eta jende baten bizitzak bizigarriagoak izan daitezken eta plazerretik binkulatuak, plazerrarekin binkulatuak egon daitezen ere bai, ez? Horregatik, ezkidetza bakarrik ulertzetik pedagogia feministaren prebentzioan edo nola jarri kondoi bat, importantea da batzutan hori baina, badakite, berez. Ba, importantea delare irakurtzea pedagogia feministak bizigarritasun eta plazerrerako ahalbidetzaile eta metodologiak direla. Eta hau zergatik diogu, ari baldin bagera pentsatzen feminismoa bakarrik, indarkeriatik, logikoa delako binkulatu nahi izatea inor proiektu hortara. Ezke indarkeriaz bakarrik hitz egiten dute, dramaz, minez, gordinkeriaz, eta hitz egin behar da indarkeriaz. Baina nor binkulatzen da guk irudikatzen dugun proiektu politiko, bizigarri eta politiko, eta polit batera, baldin eta indarkeriaz bakarrik hitz egiten dugun, inorrez. Eta horren bestez, proiektu politiko desiragarriak egin nahi baditugu, ulertu behar dugu, feminismoa bera, guztientzako bizigarri, baina plazerrez busti dezaken planteamendu eta proiektu bat dela bere horretan, ez? Eta orduan plazerrerako metodologiak ere aplikatu behar ditugula gure ikastetxean. Horregatik gure rekorridoan jarraitzen dugu, esaten dugu ez dagoela superazio bat, ez dugula aldatu bapatean egiten genuna eta orain egiten duguna, baizik eta mutatzen goazela eta oso realidadeari lotuta, baina bai daukaguna da oso argi eta oraindik uste dugu oso beharrezkoa dela edukiari lotuta genero eraikuntza bera ulertzea, nola ematen den ikasleekin ari naiz, irakasleekin, bare? Genero eraikuntza nola ematen den ulertzeko beste hainbat zapalkuntza eta harreman nola ematen ditan, ez? Orduan, orain labur, super labur, azalduko izugu pixka bat, baita ere, hitzaldi honen tituluan nondik datorren eta nondik pentsatzen dugun eta zein dan gure paradigma ekiteko, eta gero horrek ere bai ze ondorio ez dakit, ze maitza non dizkigun edo dizkigun eman, bale? Batetik, guk asko lantzen dugu, kontzientzia hartze bidean, genero eraikuntza alegia. Nola egiten geran gizon eta emakume, une oro, nola gertatzen den, zein input ditugun, zein zigor, noiz aritzen gaituzten ondo egiteagatik, noiz ez, bai eskolarloan eta bai kanpoan ere, ez? Gizarte bezala, gudetzen diogu saria zigorra, eta egiten dugu, nesartuko, baina ariketa eta metodologia ezberdinen bidez, ulertzera iristen gera, gu garena ez dela zerbait berezkoa, edo ez bintzate eguneko egun, baizik eta oso soziala dela eta oso ikasia dela, ez? Badakigun zerbait da, baina beti gustatzen zaigu errepikatzea,
zor ulertzen dugu gero desberdinkeriak eta zapalkuntzak ere, beraz ez dira naturalak, eta balio digu begirada irekitzeko, eta honek pixka bat noa pedagogia feministek planteatzen duten zapalkuntza eta transversalitatean begirada irekitzera, balio digulako beste hainbat zapalkuntza ulertzeko. Batez ere oraintxe bertan, uste eguneko urgentziaz arrazakeriaz hitz egin behar dela, eta hori guztetik ikasgeletan evidentea dela, eta bueno, gizartean, evidentemente. Balio digu klasismoa, balio digu kapazitismoa, eta beste hainbat zapalkuntza ulertzeko, ez? Guk jarraitzen dugu erabiltzen, pedagogia feministatikoa zen enean, hobekien ezagutzen duguna, eta ikusgarrien egiten zaiguna, dala genero eraikuntza, baina argita garbi ulertzen dugu beste zapalkuntza batzuk ulertzeko bide bat dela. Zergaitik esate dut hau. Araua versus aniztasuna hartuta, ez da bakarrik titulo bat, baizik eta da behin inita, orain momentu anekdota. Inita neri pasaritzegun gauza bat zuzenean, eta gero horrela puntatu genuen momentuan ez azteko, eta horrela geratu zaigu, ez? Kontua da, bai ezkietzatik eta bai gure errekorridua, baina uste dut askotan, eta honen sartuko naiz batez ere LGTBIQ+, eta bestelako kontzeptuak lantzeragoa zenean, edo realitateak, aniztasunaren agerkipean sartzen ditugun guzti horiek, ez? Askotan aniztasuna aldarrikatu dugu, ez? Eta gora aniztasuna, eta bar, azkenean anitzan orden ere ez dakigula, esan nahi dute, batek badaki berai tokatzen zaiola izatea anitzarena, baina horrela desbirtuatu da, eta kaso galdetu beharko genukela gehiago zer den araua edo norma edo normala, ez? Hau pixka bat, refleksio total bezala. Baina egia da, gainera gertatzen zaigula oso gauza praktikoetan edo oso gauza realetan. Eta da, zuen ikasgelari begiratuko bazeniote, galdetu beharko genukela nordan araua, edo nordan norma eta nordan anitza, ez? Eta ze parametroen baitan. Ikusko genukela, bagian araua edo norma ez dela inbeste. Edo ez bakarrik, norma dena ez dela beti norma. Edo araua betetzen duena ez dela beti araua betetzen duena. Anekdota. Guk denbora askoan, bai hasi ginen indarkeria matxistaren prebentzioan lanketan, baina gero eta gehiago eskatzen ziguten aniztasuna lantzea, alegia eufemismo bat LGTBIQ+ errealitateak lantzea. Eta orduan, inita bi juten ginean, eta formakuntzaren bukaeran, edo hirugarren saioan, edo pixka gaina petatxo sartzen genunean LGTBIQ+, konturatzen ginean, adibidez, gu ikasle izan ginean, hain importanteak izan ziren referentziak edo referenteak, hau da, norbait etortzak kanpotik eta esatea, ni lesbiana naiz, ez? Eta igual zuk esatea, ostra, igual da lehenengo lesbiana ikusi detena, eta oso importantean referenteak, gaur egun gero eta gutxio funtzionatzen dula, ze badituzte, besteak beste, internet dala medio referentziatasun batzuk. Ez dugu esaten importantea ez danik, osea, ez armairutik ateratzea, ez referente realak ez eukitzen. Baina gertatzen zena gehiago zen, gaiago ikasteginean lantzen kontrako efektu bat ere lortzen genula. Hau da, guk fitxatu edo ustez ikuskatu genune klaseko marika, klaseko boiera, transa esaten, orain guk txarlau ematen dugunean gustatuko zaio pilo bat eta sentituko da superrekonozitua, azten ginean kontrako efektua zeukara eta sentitzen zala are eta seinalatuagoa, ez? Orain dator momentu hau, non neretaz ari diren, neretaz ari gabe, esplikatzen genien L, G, B, T, sigla zertziren, bazekizkiten, esan ja badakite, zorionez, beste behin ere, eta gainera, klaseko beste guztiak, ez zutenak berein burua hor topatzen, ez zirenak bentsar seinalatuak horregatik, ez zutela batera txikimendurik. Kasu honenean, toleranteak izan da ere, oza, gaizki iruditu gabe ere, baina ez joan beraiekin, izan, pues bai, dago la jende bat, y que no hay que pegarles, pues muy bien. Baina horra arte zan, como, ez, erreflexioa, eta gu, pues. Eta momentu oso konkretu batean, gainera ikusten genuen batzutan, berbiktimizazio bat ematen genulan, ustez, aniztasun horren baitan, zeuden pertsona edo ikasle horiei, arnasa eman ordez, ez? Osa, gure presentziak arnasa eman ordez, berbiktimizazio bat egiten zu, pues, adibidez, konkretamente, pues, hasi hitz egiten eta esan, Jokin, hau zuretzako da, ez? Seinalazio zuzen bat klaseko beste batzuena artetik, ez? Hau esaten, jode, pues, osa, eski egin dioguna da, putada bat, ez?
Eta orduan esan genuen, nola utzipakean disidentzia izan daitezken horiek, ez? Nola egin seguru landu alizateko gaia hauek ze landu behar dira, klaseko disidentzia gorpuztu dezaketen horiek, eta gainera nola interpelatu edo implikatu araua bete dezaketen beste horiek, ez? Orduan, hor dator aniztasuna versus araua kontzeptua. Pasa ginen, LGTBI realitateak lantzetik, hetero araua lantzera. Eta ja gero ja araua lantzera orokorrean ikasgeletan. Eta klaro, zer gertatzen da hor? Arauak denok gurutzatzen gaituela. Betetzen duena ere. Hau da, zugaren bazera, tipo, cis, txuri eta kirolari bat ere, gurutzatzen zaitu, ze badaude arau batzuk betetzen dituzunak, batzuetan esfortzu gehiagokin edo ez, beteko dituzunak edo ez dituzunak beteko, baina beti egongo da, egiturazkoa den zerbait betetzen ez duzuna. Dala klasea, dala, bueno, baten bat, ez, perfektuena dana, ez, baina lantzea, gorpuzkerak, klasea, arraza, nizerak egite. Bai, edo inkluso matiz bat horkat, gizonekin gero sartuko nezela nizati baten, inkluso gizonentzat, klaseko arrakastatxuenentzat askotan liberatzailea dela hitz egitea beraie gizontasunak suporatzen dien agoniaz, eta horren bitartez binkulatzen genuen behintzat beraiek araua bera problematizatzera, ez? Askotan iriste ginelako muga batera de zengo dugu klaseko gizon txuri arrakastatxu ederrarekin, no? Osea, nola binkulatzen da? Nondik aliatzen da besteekiko, ez? Ba, gizontasunak berak suporatzen duen agoniek balio zuten beraiek ikusteko konfliktiboa izan zitekela batzuentzat ere, beraientzat ere araua bera. Inkluso, gero igual inigaratuko ez du, baina beraien arrakasta ere indarkerian oinarritzen dela. Hau da, gizonen artean egiten duten erregulazio konstante bat, maskulinitatearena, violentoa dela eta nekeza dela. Bueno, aldaketa total bat zan, ez? Eta konturatzen ginean, arauaz hitz egiten hasten ginean, denek zutela, momentu hori bat, araua betetzen ez zutena, eta hau dinamika desberdinen bitartez egite genuen, eta inkluso, aniztasuna dintzen genion horretan, ezagutza handia zegoela, edo handiagoa inkluso batzutan arauarekiko. Hau da, araua betetzen ez dugu, no? Asko zobeto ezagutzen dugu araua betetzen dutenak baino. Zergaitik, une oro gogorarazten digutelako ez dugula bete behar dugula, nola egin, disiplinazioa, horrela ez, marimutiloa zera, hau gustatu behar zaizu, ez, eta batzuetan barne eta kanpo borroketan gaude, baina oso ondo ezagutzen dugu eta badakigun noiz ez gaude betetzen edo ez. Normalean neska bezala sozializatuakoekin, adibidez, oso ondo ulertzen duten bezala, gorputzaren gaineko erregulazioa zenbatekoa den. Argalak ere ulertzen du lodifobia existitzen dela, ez? Segurazki, esfortzu handia egin behar du, argaltasun hori mantentzeko edo ulertzen da ez, orduan, ematen zigun irekitzen zigun ate bat, beste modu batera planteatzeko guztia. Gainera, lehenez garatu baina, aniztasunaren kontzeptuarekin pixka da sartzeko, aniztasuna gauza ederra da, baina da. Anitza gera, ez zaituzet ikuste, baina suposatzen dut, hor gauden guztiak ere, hauzauten guztiak ere, anitza gerala. Orduan, ez da aldarrikapen bat bere horretan, ez? Da realitate bat. Zebestera badirudi, dagoela norma bat, eta gero anitza diren beste batzuk. Baina dagoena da, aniztasun bat, beraien artean erregulatzen dena, botere harreman batzuk eraikiz, eta indarkeria bat aplikatzen duela, ez? Eta guk, inberteguna da, uste dugu gure ustez, pedagogia feministatik, indarkeria horiek edo botere harreman horiek ikusarazi, eta horien kontra egin, gure ikasgeletan kasu honetan, ez? Pixkat kokatzegatik, zergaitik dan arauari begiratzearena edo arau sistema. Gainera, metodo honekin ere zer landu dezakegu? Propioak diren arau sistemak. Hau da, ez da berdina, Donostiko nerdintzait, Aieteko eskola batean emango diran botere harreman eta sistema zapaltzaileak nahiz eta egiturazkoek funtzionatuko duten, sexu genero sistema, arrazakeria, kapazitismoa eta lodifobiak funtzionatuko duten, edo beste errealitate baten, auzo baten, publikoa den instituto baten eman direzken botere harremanak. Zeba batean igual, klasean, nizerakit, lidergotza daramana, da, pertsona arrakazalizatu bat, daukana beste, ez? Orduan, beraien artean ere, ulertzeko, denbora guztian, relazionala dela, munduan badaudela arau global batzuk, baina beraien artean ere, botere harremanak aplikatza dituztela desberdin, hau da, nordan guapoa eta norrezan guapoa,
esaten diogu askotan, beti konparazioan da, ez? Beti dago klaseko guapoena, baina klaseko guapoen hori aterako bat genu beste guapoago batzu dauden tokire igual ez da guapoa, ez? Eta horako zeekin, aparte destensatzen dura bastante, ulertzen da oso ondo, baduela egiturazkoa diran balio sistema batzuk, baina gero gure artean sortzen ditugula botere harreman hoiek, ez? Bai, eta orduan berriz ere hipotesi honek balio egun indartzeko gure proposamen nagusia dela gorputza jartzeko moduak egiten duela klasea feministatzea, bera edo matxistagoa izatea, arrazistagoa izatea. Zen, klaro, iriste ginen hemen beste muga batera da, eta da, askotan eskatzen diguten zerbait, eta da, tresnak behar ditugu. Klaro, baina identifikatzen ditugun korrelazio horiek, harreman horiek, ikasleen gorputzen artekoak, irakasleen gorputzen artekoak ere bai. Eta arun, nola homogenizatu daitezke tresna batzuk, imaginatu, justo hezkuntzan sartu berria den neska gazte bati, edo zientziak, oiko zientziak, esan nahi, imaginatu, matematika, edo barkatu gorputzezik eta beti beraiekin, baina gorputzezik eta egiten duen, ez dakit, mutiltxuri arrakastatxo bati. Nola homogenizatzen dira? Nola bateratzen dira tresna horiek? Imposiblea da. Zen, egiten duena da, zein gorputz aplikatzen duen zer, ez? Gorputzaren tresna bera, ez? Lasai, porque gero gauza zehatzagoak ditugu ere, bai, bedi horbe espektatiben menpe. Baina hori zela importanteena, ez? Eta ardun, hortik hasiko bagera irakurtzen eta inpakturako elementua gure gorputza baldin bada, beste galdera bada, edo behintzat galdera ez, proposamena da, hasi behar dira irakasleak eta klaustroak desarautzen. Zuen gorputzak ere desarautu behar dituzue praktika pedagogiko bezala. Metodologia bat da, metodologia feminista bat da, zuen gorputzen desarautze bat. Desarautzeak izaitezke konplejuak bere horretan, zen hemen gizontasuna habitatu edo emakumetasuna habitatu, badakigu autoritatea lortzea edo autoritatearekiko sarbidea oso ezberdina dela, eta irakasle bezala guk autoritatea behar dugu. Eta hemen dago beste ondorio importante bat, eta da, muga jartzea, limitea jartzea, haserrea eta autoritatea ez da antifeminista. Feminista da, de hecho. Zen, hau ere topatzen ginelako batzuetan, klaustroetan eta batzuk esaten ziguten. Joske batzutan, sentitzen dut, hartzen ditu dela nire ondoko gizonen praktika berdinak eta ari naiz maskulinizatzen nire burua autoritatea lortzeko. Ez. Maskulinizatuak egiten dituenak praktika horiek dira aplikatzen dituen gorputzak, hau da, gizon batek aplikatzen duenean haserrea bere gorputzaren esanahiarengatik dauka inpaktu bat, batzutan beldurra generatzen du, violentu egia da eta ez da pedagogiko egia. Baina limitea jartzea, haserretzea eta muga jartzea eta autoritatea lortu nahi izatea depende beste gorputz batek egiten badu, ez da antifeminista bere horretan. Aplikatzen duen gorputzak ematen diolako esan nahia, ez praktika metodologikoa bera, ez dela haserrea kasu horretan, ez? Ordun, alde batetik, deskomplejizatu horretatik, ez zerate matxistak eta maskulinistak izaten ari, haserretzen zeratelako eta muga jartzea dituzuelako. Hori importantea, bale? Ordun, desarautze gorputzen, desarautze horretan, Karo, gizonen kasuan erretxagoa izan daiteke eta gero sartuko gera feminitatea bitatzerakoan konplejoagoa dela. Karo, gizonen kasuan desarautze hori izan behar da, eta botakoet titular bezala gero berriz ere titular hau deskontestualizatu daiteke eta noraino iristen den baina. Da, irakasle gizonak marikoiak izan behar direla. Eta ben garatukoet. Zezentzutan diot hau. Saria eta zigorra sistema hartuko bagenun, zeintzuk diren gizontasunean, maskulinitatean saritzen diren eta autoestima ematen duten elementuak, pues batez ere dira gorputz sexuatuak izatea, hau da, praktika erotiko-afektiboak euki izana, beraien bizitzan zeharrez. Imaginatu zuen klaustroan egongo balitz gizon bat, nun badaki zuen, ez duela inoiz praktika erotikorik euki. Botere aldatuko litzateke? Esango ez ez, porque oso modernoak zerate. Bale, ez bakoitzak ita nahi duna, tal. Baina, imaginatu zuen klaustroan dagoela gizon bat, eta denek dakizue beti bera dela sujetu penetratua etengabe. Eta ez da penetrazioaren kontrako ezer, bale? Imaginatu hori dakizuela. Bere botere aldatuko litzateke seguraski. Igual zuen begira modernoenetan ez, baina klaustroan bai.
Karo, horrek ematen du, ez? Beste bada autoritatea, ez? Eta autoritatea diogunean, esaten dugu, ulertzeko autoritarismoa. Hau da, nola aplikatu gorputz baten esanaitik, gizon izatetik, harreman bat, nun, dependentea den beldurraren baitan, bai? Hori da, beste elementu bat, ematen diona gizontasunari, ez? Eta ez bakarrik beldurraren baitan, baizik eta jakintzaren baitan, ez? Gizontasunari aurre suposatzen zaiolako jakintza jaber horretan, ez? Eta autoritatea. Eta orduan gizonek sarbide bat daukate ja irakasle diran heinean jakintza, autoritaterako. Eta jakintzarako ere bai, hau justo orain hemen ez pasatzen gaianek ez ikusten baina para nada zerate publiko maskulinizatu bat, ez en cuanto a la pluma maskulina baizik eta gizon kategoriari dagokionean, Guri paten gure klostotaragoa zenean hitzaldiak ematera edo beti baloratzen degula ea ze muzi joan hitzaldia, depende zenbat gizonek egin dute kasi afirmazio bat buruarekin momentu baten, ez? Oain zaudete como jende pila bat eta eskertzekoa da, baiestatzen, irribarre egiten, guri aderazten, baietzen gatia sonzoazten, no? Como babesten dugu esaten dezuena, ez? Baina normalean klaustoan gizonak egoten dira en plan, hola, gero esaten digu tarritzen dira en plan, ¿qué pasa si ados nago? Ez zaude ados, ez zera absolutamente fikus hori bezala, ez horatzen dagona. Barkatu ini hor sartzea zeharrekin ze. Hau da, ariketa bat oso zintzoa egiten deguna gure formakuntzetan. Ja egun batean ateratzen egun nahi gabe eta gaur egun mantentzen dugu, ze eske benetan funtzionatzen du da benetan gertatzen da, ez? Eta hau da esaten genienean, claro, ze gorputzek daukaten aukera iristeko autoridadera eta ze gorputzek daukaten aukera aplikatzeko pedagogia batzuk edo beste. Eta oso desberdina dela, ez? Askotan emakume bezala zaintza geratzen zaigu azkeneko aukera bezala binkulatzeko adiez ikasleekin eta gizonei autoridadea aurre suposatzen zaie eta ez dute irabazi behar, eta hortik gindoa zen, eta ez genuen. Eta gero ulertzen dugu estrategia bezala zuen ikasle mutilei kaso gehiago eta autoridade gehiago ematen diezuela, ez? Eta jendeak esatzen, ez, batzuk, bai, ez, baina superbibentziarik eta bezala ere, bai, klaseko exitosoa irabazten badezu, irabazi dezu klasea, ez da, zea bat. Eta hor esan genien, ze ustezu, baina hori denoi pasatzen zaigu, gu hemen gaudela, ontara dedikatzen gerana, begirada heterosexuala, ez zegula bat ere interesatzen, eta orduan, klaustroetan normalean, eguneko altuagoa izan da ere, tipak eta lehenengo filan notak hartzen eta gu zehatzen, tipo batek egin arte bai, ez dakigu ondo guazen ez. Orduan, momentuan izan zen, como, xok, bai ezaki zer, eta gero torri zean gizonezko ez, gustatu zait, orduan egiten dugu beti. Hau, ariketa hau. Eta nunca falla. Osea, aldatzen dute beraien jarrera, gizonek, eta de repente hasten dira jarraitzen, eta portatzen dira, gelditzen den gutxi hortan, oso ondo portatzen dira de repente, ez? Batean drag queen bat dira, no te imagino. Eta gero tortzen dira esatea, ez asko gustatu zait, eta orduan da, bale, zer da horren atzean? Ez? Osea, zein da diferentzia, ez? Bat, guk zein ematen diogun bario gehiago, baina baiten informazio eta munduan egoteko moduaren inguruan. Osea, zeiten aprobazioak balio du gehiago, eta nor dagoen munduan eriz datorkit, edo nor dagoen munduari bai esaten, ez? Claro, torren bestez, desarautze praktika horretan, esaten degunean, irakasle gizonak marikak izan bar direla da, hartuko bagenu, bueno, eta dirua gizontasunean, bale? Hartuko bagenu zeintzuk diren zigorrak, bere horretan, zer da zigortzen dena, ez? Izango da, zaurgarritasuna, beldurra, zalantza, izango da isiltasuna, izango da diskrezioa, izango da txikitasuna, ez? Zein da gizon bati egin aldioten insulta hundiena bere bizitza osoan zehar, ez? Marika, ez? Marika entzuten degunean edo marikon gure inguruan izaten da zigortzeko bi gizon zisen arteko praktika erotiko bat, orokorrean ez, hori homofobia esplizitua izango litzateke, da zigortzeko berdin zait, beldurra, zaurgarritasuna, txikitasuna, ez? Zalantza, atributuak norenak dira horiek sozialki, ez? Emakumetasunari edo feminitateari lotzen zaizkion atributuak. Hau da, marika da berez, emakume baten antza daukazunaren mugatzaile eta zigorra. Gizonentzako, gizartearen erdiarentzako labinarista jarrita, baina titularra impactanteagoa da. Gizartearen erdiarentzako insulto bada gizartearen beste erdiaren antza eukitzea, bere horretan, ez? Horregatik diogu,
marikak izan behar diren horretan, ez dela gure proposamena dela orain gizon irakasleek foiatu behar dutela beste gizon batzuekin. Baizik eta, desirak ere ematen gaitula beste goza batzutara, baina hemen kameren aurrean ez eta esplizitatuko. Da, esaten degula, gizon irakasleek jakin behar dutela habitatzen beste leku bat gerturatuko dena, ez gizontasun horri, eta gainera gerturatuko dena beste munduan habitatzeko eredu batzuei, ez? Eta gorputza jartzeko horrek binkulatuko dituela gorputz horiek, gizon gorputz horiek beste gizon batzuekin, eta horren bestez permeabilitatea eta inpakturako kanala efektiboagoa izango dela. Eta hori da guk gizon irakaslei esaten diegun edo azpimarratzen degun zerbait, ez? Gero egia da hemen feminitatean konplejoagoa izan daitekela, porque desarautze horretan, karo, ze izan daiteke elementu importante bat, ez? Guk esaten genuen, ez? Eta hau eske justu irakasle batek esan zigumen, eta ez ginen konturatu, eta esan genuen, jo, ba egia da, ez? Zen, karo, aldarria kasuntan da, joder, zergatik dira irakasle emakumeak demor guztian zaintzarako ardura hartzen dutenak klaustroetan, ez? Eta arun batek esan zigun, ados nago, baina eske igual da nire tresna eta estrategia bakarra superbibentziarako eta binkulatzeko ikasleekin. Porque eske orain gainera, izatea bestelako praktika ezaintzaile bat daukan gorputz bat emakumea izanik, suposatzen dit zigor handiagoa ikasleen partetik naizelako ja, ez dakit, zorrotza naizena, antipatika naizena, ez, como hotza naizena, eta horrek zigor gehiago uki dezak, ez, feminitatean. Orduan, badakigu hau konplejoagoa dela, baina noren ondorio nagusi bat bada, eta bada pedagogia feministen praktika zehatz bat aplikatu daitekena klaustro guztietan da, izendatu behar direla eskola bat sostengatzeko aurrera eraman behar diren zaintza lan guztiak. Eta zaintza lan guzti horiek dira pasata ordena edo higienetik, baina pasata nola sostengatzen diren ikasleak, nola sostengatzen diren beste irakasleak, nola sostengatzen da klaustroa berra, nor dauka karga, bizkar gainean, ez? Zaintza lan guzti horiek izendatu behar dira, berbanatu eta redistribuitu, berbanatu berdina, redistribuitu, berbanatu egin behar dira, ez? Baina ez dira izendatzen, eta importantea da klaustro guztietan izendatzea nola sostengatzen diren, ez? Eta zer den sostengatzen den hori, eta birbanatu. Hemen muga batekin, zer esango ezue, ja, eske baldintzak ez dira honenak, eta orain gainera soldata berdinaren gatik egon bargera, gehiago zaintzen denok, ez? Ba, ulertzen dugu hori ere bai, ez? Baina behintzat orain arte egiten diren lan batzuen izendapena eta esplizitazioa gertatu behar da. Eta horren birbanaketa gertatu behar da. Ikasleen artean, irakasleen artean markatu, eta izendatu, eta banatu, eta zerrendatu. Saritu zaila da, ojala, zaintzen duten gehiago kobratzea, claro, baina hori momentuz guk ezin dugu erabaki. Así que behintzat, izendatzeak batzuk lotxa pasatzeko aunque sea. Lotxa dispositibo bat da ere bai, akziorako dispositibo bat. Bai, eta zaintza esaten dugunean batzutan oso kontzeptu zabala dirudi, baina bada, eta hau pasako zaizue balin bazaudete bintzata irakaskuntzan, zergaitik batzuek dakite bere ikasleari gertatzen zaion guztia eta bere familia eta bere amak nola izena duen, eta gainera dauka motxila bat, porque familia, eta tutorea izan gabe, Zergaitik batzuek implikazio emozional eta ezagutza hori hau ondo dabil, hau ez dabil ondo, ez dut ondo ikusten, eta beste batzuk ez diren enteratzen ez zertaz, ez? Eta zeta genuen, hombre, hor badago desoreka bat, ez? Pertsonalki izan daiteke norbe gertukoagoa, implikatuagoa, baina badago genero manaketa total bat, ez? Horregatik hori pixkat berriz jasotzearren, irakasleekin egiten dugun lana, ikasleekin egiten dugun lan antzekoa da, araua versus aniztasuna logika horretan, bai egiten dugu lanketa pertsonal bat, kokatzen gaituena, gu geu, irakasle bezala ez gara sartzen bizitza pertsonalarekin, baina normalean gurutzatzen dira bastante, daukagolako grafika moduko bat, eta normalean hasten gara hortik, hausnarketa ariketa bat egiten, ze leku habitatzen dituan privilegioa eman aldidatenak, eta ze leku ez. Eta pixka norberak bere buruaren argazki bat edukitzea, egiten dugu askotan irakaskuntzari lotuta, ez? Baina, emakumea naiz, txuria naiz, ez dakiz zer, pixka bat hor kokatzen gara, sartzen ditugu elementu pila bat, eta gero, baita ere, kontrastatzen ditugu edo gurutzatzen ditugu, ze elementuk egiten naute irakasle hon, edo zer da guretzako irakasle hon bat, ez?
Eta oso kuriosoa da ariketa bat da, zeren paperean irakasle on izatearena badago feminitateari lotuta, ez? Empatia, zaintza, pazientzia, transmisioa, baina galdetzen dagunean, zerk egiten hau profesional on, gertatzen da, sartzen dela autoridadea, klasea eramateko gaitasuna, arrazionaltasuna, eta bar, direla maskulinitateari lotutako atributuak, ez? Orduan, guzti horrekin, ariketa guzti horiek egiten ditugu, aldakorrak direla gaine historikoki, ikusteko, lehenik eta kontzientzia hartzeko, denok ez gerala sartzen, baldintza berdinetan, ikasgela berdinetan. Hau da, ni sartzen bari naiz, ni, Katxalin, hilezkena honekin, nire adinarekin eta bar, ordu den ikasle guztiek lehenengo golpean, edo gaur zuek egin dezuten bezala, egin ikusi dezutenean edo ni, irakurketa bat egingo dugu golpetik. Ez dut zertan izan behar aurreritziz josia edo zetutxarrenean, baizik eta denon daukago lako filtro bat, eta egingo dugu aurren irakurketa bat, ez? Eta esan nahi bat daukan ere maskulinitateak supostabete emakume izan da, esan nahi bat dauka nire adinak, esan nahi bat dauka nire ikasgaiak, nire famak, nire itinerantziak, plaza daukadan ez daukadan, klaustroan daukadan indarrak, eukiko du esan nahi bat, ez? Hori onartu gabe, guk ezin ditugu gero aplikatu pedagogia berdinak guztiok. Lehenik aurreratu du, ez? Baina nik ezin dut pentsatu, nola binkulatu eta eraldatuko eta nire ikasgela 60 urteko gizon batek bezala jubilazioan pentsatzen ari dena. Ez esaten gaizkingo du nik gizon horrek. Esaten dutena, beste estrategia bat erabili beharko dula eraldaketarako. Eta bakoitzak beretik egin behar degula. Eta bigarren bueltara noa. Gu sartzen gara momentuan irakurtzen gaituzten bezala ikasleek, guk ikasleak ere bai. Guk ere ditugu aurreritzia, guk ere begiratzen diegu modu batean edo bestean, eta hori hasi behar dugu fintzen. Ez ezer pasatzen, 10.000 gauza ben baritugu, azteko klase eman, eta gobernatu klase hori. Eta dakiguneko komplexua dela, eta oso kostiente gera irakasle daukazuen egoeraz. Baina hori guztia gertatzen da, hori guztia automatikoki gertatzen da, segurazki guk ere aurre suposatuko diogu, emango diogu leku bat batzui, beste batzui, eta hori behatu behar dugu, ez? Adibidez, eta honekin izten dut, baina klasea begiratzen dugun momentuan, nik guk debekatuta daukagu irakasleek esaten dezutenean, nik guztiak berdin tratatzen ditut. Pero ja gero eta gutxiago esaten da. Baina oraindik jendeak esaten du. Eta imposiblea da, inork ez dugu, edo mundu guztia berdin tratatzen, gure lanean ere. Beste gauza da, saiatzea guztiei neurri eta berdinak edo justuak izaten. Baina ez dugu berdin tratatuko eta gainera batzutan ondo dago. Ez ditugu behar berdinak, ez ditugu zea berdinak, ez? Baina badaude gure klasean, inoiz hitz egiten ez duten neska batzuk, eta ez digunak beraien ahotsa entzuten 7 ordutan, daude beste batzuk, gure energia asko gehiago eskatuko dutenak, igual disruptiboagoa direlako, edo nahi dutelako, eta hau gertatuko da, orduan berdin tratatzen imposiblea da. Eta gainera gaude gure aurreiritziak, edo gure aprobazio beharrak, edo gure estrategiak, kolokosea. Ez da zer pasatzen, baina abia puntu asko zintzoagoa da pedagogia feminista horiek edo eraldatzaile horiek aplikatu nahi baditugu, ez? Orduan, bai kontzientzia hartzea, zein da gure tokia, saiatzea hor pixka bat eraldaketa batzuk egiten, eta bai kontzientzia hartzea, konplexua izango dela beti harreman hori, ez? Begirada eta begiratuak izatearen. Bale, eta iakasi ordu bete dara magunez izketan ingo dugu. Hartukoet, kat, 5. puntua, eta jungo naiz fintzen hortik pasatzeko ja 7 puntuetara, bale? Osea, 5 puntua, gurea, eta gero, osea, lotu, eta horrekin, hori da. Bale, orduan. Nola jun fintzen hau eta igual iteko gauza proposamen zehatzagoak. Alde batetik eta gizonekin jarraituz. Badago edo uste bat, badago da guk ere sortu eguna edo pentsatu izan deguna, dela beti lehenengo lerroan egon barri izate hori edo lehenengo lerroan egoteak agentzia ematen digula denbora guztian, ez? Eta orduan, feministoko lehen lerroa denbora guztian. Batzutan ez. Batzutan lehenengo lerroan egoteak ez dugu agentziarik ematen nekea eta desesperazioa, kasu honetan indarkeriaren kudeaketa. Hau zergatik diotzen, ez dakit zenbat dia denbora indarkeriaren kudeaketa konstante bat egiten, ez? Eta gainera, identifikatzen genuen gizon askok egiten zutela, berez, feministak egun barri ez lehen lerroan eta ni gizon bana izenez, egin dezatela beraiek.
Egual razionalki, baina intuitiboki, ez? Ere bai. Orduan, indarkeriarekiko eskuartzea eta kudeaketa egin dezakete gizon irakasleek, egin dezatela. Hori da gizonek feminismoarekiko dezaketen ardura bat, ez? Zen bestela, klaustroetan perfil feminizatuak, eta perfil feminizatuen barruan sartzen dut emakume sexugeno disidentzia, eta barre. Perfil feminizatuenek egiten dute indarkeriarekiko kudeaketa, ez? Orduan, importantea da gizon irakasleek hartzea ardura, beraiek hitz egiteko feminismoaz gizonekin, mutilekin. Beraiek egiteko indarkeriaren inguruko esku hartzeak ere mutilekin. Beraiek eman ditzatela saioak eduki feministen inguruan aldi berean, ez? Osea, gizonak izan behar dira ideia feministen eroale. Izan behar dira elementu ideologizatzaileak feminismoaren alde. Eta horrek implikatzen du elkarrizketak eduki behar dituztela ikasle gizonekin feminismoaren inguruan. Zen bestela, erreakzionarismoa haundiagoa da, gizonen arteko aliantza existitzen da tamalez eta guaguazen baliatzera, estrategia bezala. Eta gero bestela, erreakzionarismoa jasotzen degulako, guk, vamos, perfil ez gizonek, ez? Eta hau, importantea da aldaketa ulertzea, uste genuelako gizonak egotearena indarkeriarekiko gestioan zelare zegokien toki bat, etzegokien toki bat okupatzea, ez hori okupatu dezatela, ez? Guk orain egiten deguna da, batzutan, eta hau aholkularitzaren bitartez, baina autonomoki egin daiteke da, egun zehatzetarako inkluso edo gai zehatzak lantzeko, gizon irakasleak antolatu daitezela, juntatu daitezela, prestatzen duten bezala, ez dakit, planetaren eguna. Seguro horrekin ez daukatela arazorik sartzeko internet eta begiratzeko ordenkreta Zanberg, jo kese. Ez? Antolatu daitezela beraiek pentsatzeko nola bilduko diren gizon batzuekin lantzeko gai batzuk. Hau da, ikastetxeak ahalbidetu behar ditu elkarrizketarako espazioak. Elkarrizketarako espazioak ahalbidetze ditugunean horrek ez zuen esan nahi zilegiztatzen ari geranik diskurtso antifeminista. Porque berez ja badago, eta guk behar duguna da ikusi zeintzuk diren gure permeabilitaterako aukerak, ikusita guk nahi dugun hezkuntza ez dela hau, ez? Beste estrategia batzuk eta beleibe batzuk okiko bagenitu, beste bat izango litzateke, ez? Baina kasu honetan, zein da ditugun medioak neutralizatzeko gizon batzuek aplikatzen duten indarkeria gizonak izatearren. Ahalbidetzen espazio konkretuak beste gizonek ezartzeko elkarrizketa konkretuak beste gizon batzuekin. Beraiek izaten eroaleak eta neutralizatzaileak. Eta galdetzen beraiei propio, ¿qué les pasa? Zer gertatzen zaien bere horretan feminismoarekin, ez? Askotan sartu izan geralako oso fuerte, eta dago saldi bat, utziko dira denak atxalini, porque asko zureagoa da. Sartu izan gara igual batzutan oso fuerte pentsatzen, beti estrategia zela, intzidentzia, edukiaren bitartze eta sako, eta erreakzionarismo garai batean igual, jakin barregu entzuten, zer den pasazaiena berez. Honek ez du inbalidatzen, autodefentsa transfeminista eta rollo guztia, bale? Baina, batez ere, garai erreakzionarioz hitz egiten degunean, bakarrik egiten degulako analizia erreakzioarena, espresioarena. Baina guk nahi baldin badegu, sakontasun bat, jakin badegu, identifikatzen zein den arrazoia edo muina, zein den el móvil del krimen, ez? Esaten dana. Zer egiten duen, beraiek hori egitea, ez? Hau pentsatzen ere bai, gizona den lagun batek esan zialako. Nik uste benetan gizonek ez dutela reakzionatzen komentzimendu misogino batetik gizonek bere horretan jakin dezaketelako feminismoak on egin aldiela momenturen batean bizitzan. Da espresio bat beste arrazoi bat zuena, ez? Guazen identifikatzera eta elkarrizketak ezartzera zeintzuk diren arrazoi edo mobil hoiek, ez? Muin hoiek. Bai, horregaitik azkeneko urte hauetan, inita bioke ikasleekin ez dira sartzen ja, gure lankideen ere eta unai ibiltzen dira zuzenean gehiago, baina bueno, ekipoan lantzen dugunagatik. Hor momentu batean bai identifikatzen genuen, uste ez iniz erzan esan beharruna feminismoa bronko... Hori, bai. Orain tapatu den nahi eta bebal spoiler.
2019-tik, ez, aurrera, momentu batean konturatzen gara pre-reakzionarismo antolatu hau, eta bakigu ditula faktore pila bat, ez, nahi dut, eskuina izan diteke, baina beste asko ere badira, Ze ikusten dugu reakzionarismo, ezkerreko reakzionarismo bat feminismoarekin ere bai, oso normalizatua, Baina badago momentu bat, askatzailea eta nik esan duna plazerari lotutako proiektu bat izatetik, feminismo askorentzat, bukatu dula mugatzaia eta feminismo como bronka, esaten zana. Hau da, ezin dago esan, hau zeatua dago, eta egin dugu, eta gauza bata zure kuadriako 40 urteko tipo bati, edo zure bikoteari mugatza gauzatzuk, baina gogoratu behar dugu, denbora guztian, eta azte prozesuan dauden adin txikiko jendearekin ari gerala. Orduan, ezin detera euki, bronka berdina, 13-14 urteko mutil batekin, eta berriz noa, muga jarri behar dira, ez gaude esaten utzi bertzaira nahi dutena esaten. Baina pedagogia hori aplikatu beharko dut nolabait, ez? Eta gero egon dena beste efektu bat ikusten dugu, emakume feministon, irakasleon, alduntze feministarekin ere, indignazio eta alarma egoz egula edo nekea, que me parece legitimísimo. Baina da, ezin da onartu, esaten dute marikon bitik behin, bueno, ez dut uste, orain dela 20 urte baino gehiago esaten dutenik. Esan nahi dut. Como mucho berdin, eta pentsatu nahi gutxio. Eta gainera, eskoletan derrepente, bitzegu oso fuertea, ez degunean beste guztia aldatu. Kalea, mundua, familiak daudenean, berdin, eta dakau pretensio bat, derrepente eskoletan, ezakit, mundu ideal bat egitean, eta ez da esango marikon, eta ez da esango misoginiarik, eta badakigu ez dela horrela, ez? Orduan, hor bai egon da talka bat, bai sentitu dira mutilak atakatuak, gizon helduak ere bai, ez dute asmatu beraiek derrepente 14 urterekin atakatuak sentitu direla, baina badaukagu aukera bat horri buelta bat emateko edo beraiekin eukitzeko konversazio batzuk. Berriz diot, ez nago esaten inondik inora, marra gorriak oso argi eukita eta ultraeskuinaren diskurtso bati edo diskurtso matxistei leku egin behar zaienik, ez? Baina bai ikusi duguna da, gizonekin egindako lanketak, ikusten du gizon asko komodo, ardurarik hartu gabe, luego estaba la pesada de kidetze, la de feminismos, eta hortzi joala dena, ez? Eta transmisio horretan inik aipatu dunakin, gizon irakaslei pentsatu erastea lehenengo zer egin dezaketen edo ez? Zer pentsatzen duten gauza batzuetaz, ez? Prestote dauden aplikatzeko dituzten privilegio edo leku edo kontaktatzeko moduiek, beste batzuk mozteko, ikusten dugu beste leku batetik egin ditekela, ez? Ze askotan, maskulinitatea bai da eredu transmisio bat, autoridadea ematen badiote gazte batzuek gizon bati ematen diotelako, sinisten dutelako daukala, erabili ezagun gizonentzako askoz errezagoa den autoridade hori, lortzea errezagoa den hori, nahi ditugu mezu horiek zabatzeko. Eta horrela, deskansatzen dugu tipek, eta azkeneko puntura noa, gainera, hor momentu batean, guzti hontan berriz ere fokoa jartzen ari gara, edo desgastatzen gaituzte kontra ari dira guztiek. Eta lehen inigo eta du, ez gaitezen konfunditu. Inoiz baino beto gaude ideia feministi dagokin, ez? Datozte, tipa batzuk askoz prestatuagoak, datoz disidentzia askoz da ikusgarriagoak, nahiz eta violentzia jasatzen jarraitzen duten, eta hori ere leku bat eman behar digu. Eta guk, por ejemplo, pedagogikoki asko funtzionatzen dugu, talde voluntarioekin. Hau da, ja badaukat informazio nahiko bat. Hor lortu bertuko espazio batzuk non nago balduten garatu. Eta hor etorriko dira interesa daukatenak edo implikatzen diranak. Gays and girls, basikamente. Disidentziak eta feministak izan nahi dutenak. Eta izango da espazio bat garatu ahal izateko, deskantsatzeko beraien klaseko matxirulo ez da. Eta besteak, landuko dute, beste batzuken, ez, gauzak. Eta ikusten dugu, jarraitu behar dugula boterea, espazio ematen, espazio segurua sortzen, eta espazio bizigarriak, eta ez dakit, arnazguneak beste hori guztientzat, ez aztutzea, ez dolitzea bakarrik. Reakzionario pila badago, bueno. Hori da, gauza zehatzagoetara juten horrekin jarraituz, ez? Bai, voluntario taldeak sortzearena igual batzutan ez da ezinbestekoa kurtso guztie jaso bar izatea eduki guztia. Ez que igual ez, porque kontraproduzenteagoa da. Eta baliabideen inbertsio egin behar da, sortzen espazio apartekoak, ez? Beste puntu importante bat izan daitekena eta funtzionatzen diguna eta dela, berdinen arteko pedagogiak dela, voluntario talde helduagoek ematea izatea ideien eroale gazteagoekiko. Horrek permeabilidade handiagoa dauka. Guatzen demora guztian pentsatzera, zentzuk diren permeabilitaterako kanalak, ez?
ikasle helduagoak prest daudenean sartzeko ideia feministen eroale bezala, horrek inpaktu handiagoa du ere bai, ez? Ikasleengan hori, beste adibide konkretu bat. Gero, ikastetxeetan aplikatu daitezken beste elementu batzuk, eta da, zuzendaritzak urtero jasotzen ditu ordu pakete bat antolatzeko nahi duten moduan, nahi dezuen moduan. Osea, exigentzia bat izan daiteke pedagogia feministekiko inbertsio handiagoa egitea zuzendaritzen partetik ere bai. Porque ordu poltsa bat existitzen da horretarako, ez? Eta gero gainera, aukera dezue, egiten direnean ikasgai propioak diseinatu daitezke, ideia eta jardunbide eta ideologia feministak garatzeko, ez? Hau adibidez, Mutrikuko eskolan gu gara ere aholkulariak eta berai daukate zigabezi dela, batxiller baten hautazko ikasgai bat dela, gai feministak lantzeko ikasgai bat, ez? Pues igual batxibinez oso gobiatuta daudelako, baina eskolak medioak ditu sortzeko baliabide propioak eta espazio propioak gauza hauek garatzeko, ez? Eta hori da beste praktika konkretu bat egin daitekena, ez? Gero, beste puntu importante bat, eta da, hitz egiten dugunean alduntzeaz, emakume sexu genero disidentzien alduntzeaz, eta hor ez bakarrik hori, baizik eta gorputz ez txurien alduntzea, gorputz lodien alduntzeaz, ez produktiboki kapazitatuen alduntzeaz, tal. Hitz egiten dugu alduntzeaz, pentsatzen bakarrik alduntzen ditugula ideien bitartez. Eta diskurtsoen bitartez. Baina askoz importanteagoa da, alduntzea gorputzaren bitartez. Hau da, gorputza nola jarri, gorputzaren performatibitatea landu behar dugu ikasle ez normatiboekin. Hau da, ahotsa, hitz egin behar dute, hau behartu gaben loski, baina ez da normala gorputz batzuk ez eukitzea, ez hitz egitea, ez okupatzea espazioa, ez egotea, buiarik ez egitea, ez jakitea espazioan bertan dagoela, ez? Orduan, hau igual gure klase ohikoetan ezin dugu egin, baina pedagogia feministen metodologiaz hitz egiten dugunean, tantolatze ditugunean metodologiak, berdin zai, martxoak zortzi jugera egitera, superondo sorgindantzak, baina sorgindantza bat, pues igual, jazta, superondo barkatu, ondo sorgindantzak, baina, igual, hasi behar gera gorputzaren performatibitate eta beste drakin eredua, bale? Jarriko dut, ez dut esaten drakin egin behar zuen beraekin baina ulertzeko. Osea, jakin behar dute gorputz disidenteek, edozin disidentzia motek, daukala gorputza jartzeko beste kapazidade bat. Eta gorputzaren performatibitatetik iristen gerala alduntze batera. Ez bakarrik pentsatzen, la culpa no era mia. Claro, noski hori importantea dela ere bai, baina gorputza disponitu behar dugu. Eman behar dizkiegu tresnak, bere gorputza jartzeko beste modu batean. Ahotsa jartzeko beste modu batean, bai. Bale, azkarren naiz, orduagatik zuei denbora tartea emateko ere bai, bale? Gero, beste puntu importante bat, eta hau irakasleei dagokienean. Indarkeria jasotzen dute ez bakarrik ikasleek, irakasleek ere bai. Sistematizatu behar ditugu, zeintzuk diren irakasle bezala jasotzen ditugun indarkeria guzti horiek. Bestela egiten direlako diluitu eta ez dira kontuan hartzen. Eta ardun dago desautorizatze bat irakasleen artean konstantemente aurrekorduan indarkeria jaso duenarekiko, eta zilegiztatzen dugu indarkeria hori beraz. Zen, azkargoaz, beste klase batera sartu behar gera, berdin zai, salbezeken pueda, aurrekoari egin diote kristona, baina sartzen da hurrengo irakaslea nun beste botere bat duen gorputzaren gatik, eta ardun diluitzen da indarkeria hori. Eta gero nahi ditugu ezi zertanen emakume zientzialariak, oso ondo emakume zientzialariak. Baina ari da pasatzen konstantemente indarkeriaren zilegiztatze bat autoritatea duten bitartez, ez? Direla irakasleak. Orduan, ondo dago, eta hori importantea da, zuek ukitzea tresna bat, nun sistematizatuko den, jasotzen diren indarkeria guztiak eskolan. Zergatik, jasotzen dezunean horregia gorputza ematen diolako pasatzen denari. Eta gorputza daukanean guk, ja, uste dugu edo gure buruari asumitzen diogu zilegitasuna handiagoa daukagula eraginal izateko, inpaktu bat dauka. Ez da berdina, imaginatu, hilabeten ondoren eukitzea jasota zintzuk diren aplikatzen diren indarkeria guztiak horrek ematen du date kuenta bat horrekiko ardura batzuk hartu behar direna. Eta horrek zertarako balio dugu, eukitzeko koordinazio bat irakasleen artean
erabakitzeko aurretik indarkeria bat pasabaldin bada ikasgelan bertan, irakasle horrek ezin duela mantendu jarrera desproportzionatu bat edo deslotu bat pasadenarekiko, hori dela pasatzen den askotan, ez? Orduan, importantea da registro egitea koherenteak izateko gure jarrera eta homogeneoak izateko esku hartzean. Bestela, impunitatea horrela gertatzen da. Eta bakarrik gauza bate, eta desindividualizatzeko klase horren kudeaketa, hau da. Klase mugituak beti daude, beti dago bat hobea dena eta besteena, eta badirudi batzuk gobernatzen dakitela eta beste batzuk ez dakitela gobernatzen, ez? Eta ematen du norberaren gaitasun, irakasle gaitasunak direla kondizionante bakarrak klase hori kudeatzeko. Bueno, ikusi beharko da, zein desautorizatzen du klase horrek, nori dion errespetuan hori ez, eta batzuetan izango dira gure gaitasun gehiago, gutxiago, esperientzia, estrategiak, asmatu dugun ez dugun asmatu, bale. Baina batzuk lortzen bani badute, gobernatzea klase hori, eta beste batzuk ez, egin beharko da transmisio bat, botere, autoridadearen transmisio bat. Hau da guk esaten duguna denbora guztian. Klaustroak ekipo bat izan beharko lukete, badakit idealizazio total baten ari ez egiten, baina batzuk bari badaukate autoridade gehiago eta beste batzuk ez, batzuk bari badaukate popularitate gehiago eta beste batzuk ez, batzuetan izango da gaitasun pertsonalengatik, baina bastante ikusten dugu estrukturalak diren gauza dirala. Beraz, transmisio bat egon behar du, daukatenek eta ez daukatenen artean, eta hori egiten da, publiko egiten aitortzak, esaten aurrekoak inorrelagun bat zaten erekin ez dago gorkatxondeo, eta bar, ez? Zeindarkeria esaten dugunean gauza asko esaten ari gara, baina batzu zergaitik bukatzute ler eginda, ez? Klasak eman da, ez datzuk, nerekin ondo portatzen dira. Bueno, goazen ikustera, zer pasatzen da hemen. Bueno, ja itxaldia igual bukatuko dugu eta pasatuko gara eztabaidara, bai. Bai.